Kaixo, egunoan guztioi, eta eskerrik asko gaur hemen egoteagatik. Lehenengo eta behin, nola ez, gaurko eguna hasi nahi dugu zorionak esanez. Zorionak gaur naziometroak, Euskal Burujabetzaren barometroak, 5 urte betetzen dituelako, eta gaurko eguna da egun bat egindako ibilbidea aitortzeko, eta nola ez, egindako ekarpena balioan jartzeko. Utziko didazue metaforatxo bat erabiltzen, bakit hemen metaforak asko gustatzen zaizkizuela. Naziometroa da zubi baten antzekoa. Bi ertzen arteko lotura sendoa. Ertzaren alde baten El Esporo Monzón laborategia dago, eta bestaldean Euskal Herriko Unibertsitatea parte hartuz ikerketa taldearen bidez. Bien artean, Aztiker, soziologia ikergunea ere badugu, zubi hori eraikitzen eta sendotzen laguntzen duen funtsezko egitura. Hiruren arteko elkarlanari esker sortu dugu zubi hau, ikerketa eta gizartea ere lotzen dituen zubia. Datuak eta hausnarketa uztartuz, ezagutza kolektiboa herrigintzaren zerbitzura jarriz. Hori da, proiektu honen oinarria eta ardatza, Euskal gizarteak burujabetzari buruz dituen iritziak, jarrerak eta bizipenak ezagutzea, eta horien bidez ere gure autokontzientzia kolektiboaren bilakaera ulertzea. Izan ere, burujabetza ez da soilik kategoria juridiko edo politiko bat. Gizartearen izaeran, emozioan eta simbolismoan sustraitutako esperientzia partekatua ere bada. Gure pertenentzia sentimenduarekin eta, batez ere, etorkizun partekatuaren sentimentuarekin edo pertzepzioarekin lotura duena. Gure unibertsitatea, Euskal Herriko Unibertsitatea, unibertsitate publikoa izanik, Euskal gizartearen zerbitzura dago. Gure egitekoa ez da soilik ezagutza sortu eta zabaltzea. Gizartearen erronkei erantzuten dien ezagutza eraikitzea ere bada. Gure ingurua hobetu ulertzeko eta bilakaera horretan modu arduratsuan parte hartzeko helburuarekin. Eman eta zabaltzazu, baina herrian sustraituta. Eta gaur, 5 urte, betetzen dira zubi hori eraikitzen hasi ginenetik. 5 urteotan naziometroa hazi egin da. Hazi egin da iaia haur txiki bat hasten den bezala. Lehen urratsak eman ditu, hizkuntza eta identitatea sendotu ditu, eta begirada propioa garatu du. Hasierako egitura hura, orain, zubi sendo eta egonkor bihurtu da. Gure gizartearen erritmoa eta norabidea ulertzeko igarobide. Horregatik, bene-benetan, zoriondu dut gure burua, asko ikasi dugulako gure jendarteari buruz. Naziometroari esker dakigu, adibidez, jarrera reakzionarioen hazkundea gertatzen ari dela gure jendartean, bereziki migrazioan eta genero berdintasunaren alorretan. Baina, aldi berean, ere badakigu ikuspegi integratzaile eta irekiak direla nagusi. Badakigu ere, gehiengoak erabakitzeko eskubidea eta erreferenduna babesten dituela, eta gero eta gehiago direla Euskal Estatuaren alde daudenak, bereziki testuinguru adostuetan. Euskal identitatea sendotzen ari dela ere badakigu, 7 lurraldeen arteko harremanak indartzeko borondate zabalarekin. Osasungintza publikoaren aldeko jarrera zabala dago, hezkuntzan euskalduntzearen eta administrazioen arteko koordinazioaren aldeko adostasuna, eta gero eta kontzientzia handiagoa daukagu krisi klimatikoaren aurrean. Eta aldi berean, gehiengoak uste du Euskal Gatazka ez dagoela erabat itxita. Bakearen eta aitortzaren bidean jarraitzea beharrezkoa dela. Hori guztia naziometroari esker dakigu, eta datuek ez digute soilik gure jendartearen argazkia erakusten. Badira beste 2 ertz, iragana eta etorkizuna ere lotzen dutenak. Ezagutza partekatu hori bihurtu da gure burujabetzaren oinarri. Eta hausnarketa kolektiboaren bidez jarraituko dugu aurrera.
Horregatik gaur ospakizun eguna da, baina hemen unibertsitatean gauzak ospatzen ditugu hausnartzen, ezagutza partekatzen eta zabaltzen. Hori da gaurko jardunaldi hauen espiritua, gure jendarteari buruz gehiago jakitea eta zubi horretatik igaroz, etorkizun partekatu baterantz aurrera egitea. Eskerrik asko bihotz-bihotzez, zubi hau eraikitzen eta sendotzen, lagundu duzuen eta laguntzen duzuen guztioi. Jarrai dezagun zubigintzan, jarrai dezagun herrigintzan. Eskerrik asko. Egun guztioi eta mila esker bihotzez gaur hemen egoteagatik guretzat egun garrantzitsua da, naziometroaren bosgarren urte hurren hau zuekin batera ospatzea eta aurrera begira ditugun egitasmo guztiekin hau izatea lehenengo aletxoa. Duela 5 urte laborategitik abian jarri genuen proiektu hau intuizio sendo batekin, eta intuizio hori zen euskal jendartearen bilakaera modu sistematiko, zientifiko eta garden batean ikertu nahi genuela. Eta horri naziometro hitza jarri genion. Inkesta asko daudez, jendearen pertzepzio eta iritziak jasotzen dituena, baina guk espreski euskal jendarteak burujabetza narratiba eta jarreren bilakaerari jarri nahi genion arreta urtero egiten ditugun inkesta hauen bitartez. 5 urte hauetan, naziometroak bildu ditu gure jendartearen aniztasuna, dinamismoa, eta era berean ondorioztatu du euskal jendarteak gero eta borondate handiagoa daukala bere etorkizun kolektiboaren inguruan modu propioan pentsatzeko. Eta inkesten datuek erakusten digute ez dela soilik posizio politiko kontua, izan ere identitatea, konfiantza eta etorkizun partekatu baten, sentsibilitate baten zantzua ere bada. Horregatik diogu naziometroa ez dela soilik tresna estatistiko bat, tresna estrategiko bat dela iruditzen zaigu, ikuspegi partekatu bat eskaintzen digulako eta aurrera begira lanean jarraitzeko oinarri sendo bat. Euskal burujabetzaren barometroa da, baina baita gure kolektibotasunaren ispilua ere bai. Hor ikusten dugu zer garen eta batez ere aurrera begira egiten ditugun galderetan zer izan nahi dugun. Gaurko jardunaldi hau batez ere ez da soilik 5. urte hurren bat ospatzeko aitzakia. Gaurrekoan ere aprobetxatu nahi dugu gogo eta partekaturako tarte bat zabaltzeko. Eta ikusteko zertarako balio duen naziometroak, zer irakatsi dugu orain arteko Euskal Herri honetaz, eta zein erronka ditugu aurrera begira gure komunitatearen kohesioa eta burujabetzan sakontzeko. Horren harira, gaurko jardunaldia egituratu dugu hainbat hitzartzetan, hasteko eta behin Arkaiz, Fullaondo eta biok 5 urteko bilakaeraren berri emango dugu. Eta ondoren mugi-muga proiektuko Iñaki Zaldua edukiko dugu proiektuaren ondorioen berri emanez. Eta horren harira, bi gai giltzarri izango ditugu ondorengo mahai inguruetan. Lehenengo izango da lurralde kohesioa. Izan ere, burujabetzaz ari geranean ezinbestekoa da galdetzea zein neurritan sentitzen dugun gure lurraldeak kohesionatuta daudela, elkarrekin eta proiektu beraren parte izan nahian edo norabide horretan lanean. Eta horregatik antolatu dugu mahai ingurua ikusteko nola ikusten duten gure hizlariek ertz ugari dituen problematika hau. Eta bertan edukiko ditugu Xilun Herrere, Isabel Elizalde, Beatriz Zakizu eta Asier Blas. Eta Izpea Arrisketa dinamizazio lanetan. Eta egunari bukaera emateko migrazio eta jarrera erreakzionari buruzko mahai inguru bat edukiko dugu. Bertan, zetariak izango ditugu eta azken neurketa honetan gaiaren bueltan bildutako datuak izango dituzte hizpide. Eta amaitzen juteko, esan behar dut Euskal Herria anitza da, gure naziometroak hori erakutsi dugu. Eta aniztasun hori gure aberastasuna den neurri berean, gure erronka ere bada,
eta nolabait eutsi behar zaio erronka konplexu horri. Horregatik balioan jarri nahi dugu, pixkat gure buruan sinetsiz, naziometroak bere aletxoa jartzen duela, konplexutasun hori beste modu batean ikusiz eta jendarteratuz datu estatistikoen bitartez. Eta amaitzeko eskerrak eman nahi dizkizuet lehenengo etorri zeraten guztiei, gaur hizlari eta moderatzaile moduan jardungo dezuenei, bestalde naziometroaren ibilbidea posible egin duten erakunde laguntzaile guztiei, izan instituzionalak edo herri mugimendukoak, eta amaitzeko, eta oso garrantzitsua da eta balioan jarri behar da, 5 urte hauetan naziometroaren inkesta erantzun duten herritar guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu, beraien esperientzia eta kontakizunik gabe ez genukelako izango gaur daukagun datu sorta guztia. Beraz, 5 urte hauetan egindako lana etorkizunera begirako oinarri sendo da, eta eztabaida publiko zintzo eta aberasgarri izatea nahi dugu. Eta eskerrik asko eta segi dezagun gure elkarlanean sakontzen eta aurrera begira ere zuekin guztiekin partekatzen.